Bai, bueno, guardian, labeko lehertu behit, guzturian beko delegatu, eta estruktura, eta azkenean lab batu gara hemen, kooperatiba simboliko lehen aurrin, azken finin, bizpairu argudio mai gainin ipintzeko bat. Gure eskualdeko prekaria izalak eta gogor bat eitzeko, etorri gara guztera bezitautzua, eta kooperatibismo, ezin dugu aztu, prekaria izortzaile irizelako gure eskualdetan, eta horretzik jarteka amen. Kooperatibismo, bere azpi kontratetan, gaur egunin, bakarrik beronek, gautxo, dukia dotzu dozena bat azpi kontrata, sortziren eta 400 euroko soldatak. Ez dugu lertzen zelanik, zelotxo batek, permititzen dabe, azpi kontratetan, egotik handirik, konpenizuit dotzenak aplikatzen. Hau da, beronintzan, esklusibo kintaz biharri, eta berdin gako, konbenizu departen ingurun biharrin egon langilik edo ez. Eta hori ez dugu permitituko. Bat, zikautxo izaten dut zogomendizik ez dugu permitituko. Eta bi, azpi kontratetako jabiai, esango dotzaue bai, ez dotzauela lagako prekariadiaz geixa euren enpresetan biharrik inok eitzen. Labek prekariadin dinamika bat sortu dau, eta ez dinamika bat sortzearen. Baizik prekariadiaz eskualde honetan amaitzearen. Zikautxo moduko kooperatibak permititzen daben prekariadi amaitzeko. Maierrek Gernikan sortzen daben prekariadi ingurun amaitzeko. Eta aldi berin, kate bat dizelako, azpi kontratetako jaubiai dei bat. Ez dozue geisha langile geukiko prekariadien labiarri. Ezin dozue euki 800 euroko soldatakin. Ezin dozue euki kimikaz estatu espainoleko konbenizion azkagarri bat aplikatu ezinik egoteko, eta aplikatzen dozuen, beste askorek ez dabelako ez da aplikaten hori be. Orduan, argita garbi nahi dugu esan, gaur egunin, gazberretan, igual, milie langile inguru implikatadaz saltza honetan.